hemen gaude guztiok gara mintzalaguna mintzaileak. Eta horrek izan nahi du. Guztiok gaudela eskutik hartuta euskararen aldeko lanean elkarrekin. Mintzalaguna proiektua aurkezteko elkartu gara. Euskaraz hitz egitea kostatzen zaiena, nire kasuan bezala, zortatu daitezela euskaraz hitz egitera. Euskara praktikatu dezatela. Nola, mintzalaguna ez da euskaltegia, ez dira euskara praktikatzeak. Mintzalaguna bakarrik da euskara hitz egiteko. Kafe bat hartuz edo paseo bat herrian zehar paseo bat emanez. Denon artean lortzen dugun andaindarrezko apuntatzea mintzalaguna ekimenean. Honek ez du aparteko esfortzurik eskatzen eta euskararen erabileari bultzada berezi bat emateko aukera ederra da. Euskara biziberritzeko plan nagusi onartu berriaren oinarrizko abiapuntua hain zuzen ere da euskararen presentzia indartzea, euskararen erabilera sendotzea eta areagotzea andoaingo herrian. Jende asko, jende gehiena dago, jende gehiena gaude euskararen alde. Eta euskararen alde lan egiteko modu asko daude. Eta euskararen aldekoak diren modu guztiak dira beharrezkoak. Baina badago modu bat guztien gainetik garrantzitsuena dena, guztien gainetik ezinbestekoa beharrezkoa dena. Importantena, eta da, erabili izatea. Hori da, euskararen alde egin dezakegun gauzarik onena. Eta kontuan hartuta hitz egitea eta erabiltzea beste errezetarik ez dagoela euskara errezetaz moldatzen egizteko mintzalaguna martxan jartzea erabaki genuen ia. Astean ordubete bakarrik. Andoain bertan. Kafe bat hartuz, paseatuz. Jende helduak parte hartu dezake. Hau ez da aurrentzako ekintza. Hori bai, helduen artean adin guztietakoak, zaharrak, gazteak, eta ez hain gazte, edo ez hain zart, nahi da bezala esan, bidenak. Ez dago ezer ordaindu beharrik. Udalak asokituko ditu oso-osorik koordinazio eta dinamizazio gastuak. Bikotetan edo 3 laguneko taldetan bat izango da esan bezala, euskara ondo moldatzen dana, bat izango da laguntzailea alegia, euskaraz hitz egiten lagunduko duena. Eta horretarako nahikoa da euskaraz hitz egiten jakitea. Ez besterik, ez dago idazten edo jakitea. Euskaraz hitz egiten jakitea nahikoa da. Eta hauen lana boluntatezkoa izango da. Voluntari dira. Koordinazio lana egitea, dinamizazio hori aukera eramatea, AEK arduratuko da. Eta AEK-ko kidea zuzenean ondat arduratuko da, Kristina Bernauta, betxe gurekin dagoena. Bien artean ondo laburbildu dezet, igual pixkat gogorazia, euskaldun zaretenok animatzea, beti ere gainontzeko herritarrei laguntzeko aukera bada, eta patxiko zondo esan bezala, no gaude euskara alde, eta agian demostratzeko momentuan parte hartu eta beste lagundu. Beti ere patxiko zondo esan du, euskaldun zararen lana ez da bestea zuzentzea, eta bestearekin kapitxo bat hartzen zaudeten bitartean hitz egitea, ez kezkatu, ez pentsatu, nik ezakit nahiko euskara, nik ezakit ez. Hoi ez da lasai. Zuek lasai, kalean hitz egiten duzuen bezala, lagunekin zaudeten bezala, elkartuko zarete besteekin. Astean ordubete bakarrik, ez gehiago. Erabili, euskararen alden lan bikain bat egiten. Eta da, euskara hitz egin nahi, baina zailtasunak dituztenei laguntza ematea. Nola, hitz egin ez bakarrak, ez ari behar egin. Eta bukatzeko, lehen esan dut hitz egitea dela erabiltzea errezetarik onena euskara indartzeko. Baina bada beste gauza bat ere oso importantea da. Eta da, euskaren alde lanean ari garen nok, han eta hemen, arlo batean eta bestean, elkartzen gaituzten gauzetan elkarlana egitea. Eta mintzalaguna, andoaingo mintzalaguna, horren isla bat da, eta horren isla bat da hemen elkartuta gaudeno. Azpimarratzekoa da, ez da hain ohikoa, eta gutxiagorik ere, azpimarratzekoa da,
udala eta beste 12 entidade gaudela mintzalaguna sustatzen, bultzatzen, elkarlanean. Hau ez da udalarena, hau guztiona da. Guztiona. Gutxienez, dagoenekoz, hau sustatzeko elkartu beran 14 hoiena. Zehazki, Aeka Euskaltegia, Aita Larramendi ikastola, Lasalle Berroste ikastetxea, Leitzaran institutua, Ondarreta ikastetxea, herriko eskola guztiak alegia, Galardi aurreskola, Biurri aurreskola guztiak, beraz, Udal Ludoteka, Manuel Larramendi Kultur Bazkuna, Euskalduna Kirol elkartea, Txirrendulari eskola, Pilota eskola, Banek Bagara Kultur elkartea, eta jakina Andoaingo Udala.